Etorri humorearen epitemo abstraktura zarramarrara. Ondo pasan nahi baduzue, hau da zuen lekua Oñatitik Euskal Herrira. Hemendik naiz irratetik zuzenean zuekin Iker Plasaola! Bravo, Plasa! Bueno, jalons Euskal Herria. Onge etorri zarramarrara, humoren epitemo abstraktura josu gondo zabudan. Gaur Donosti, baina leku berezi batetik, Zurriola paretik. Ixa burua ere dozku, ez du esango zeatik. Ze bestela data agiri izan gehatuko zen, baina bueno. Ez da komeni. Nien eizik elgalartza eta ez da gure zirko, baina igual dauz, txatxi piruli pasako eta txatxi ez bada piruli, bezo? Bai! Eta, bueno, gaur gainera motiboak sobran, ze gaur saio berezi batekin gatoz. Bai, Plasa. Gaur ez dugun behatu bat eukiko. Special one. Gaur irugotat eukiku. Josu estatu zartu efektua, berriz? Bai, hori da, bai. Ane Tere eta Terese. Ez, irukiak ez die izango. Bueno, gaurgo promiari ekiteko, eskerraldetik betiko moura, hemen gure Zalorentzoko Kraxa Xabarte! Xabarte! Muten dau prentza horreko aten muten gabetzela, izkomaldian Olabartako Mek de la Gu potene! Bueno, hortxe, arutzau gure Euroden da pareko admina itzi. Txalo, peña. Bai. Eta, bueno, edade, ez dakigu ze edade dakon, baina bea gazte sentiken da, espiritu gaztia dakon gure boomerra, maiatzaren bateko prekarixua. Josu! Apa! Zarramarrako, Jan Vega. Zarramarrako Jan Vega. Bueno. Sekula sartuko ez den sargaztea. Bueno, botene, zuri ingo dutu lehenengo galderia. Gaurko irukote honek ze gartutu gora? Ze esan edo irukote honek zuetako? Apa, botene! Nostalgia etorteixat. Nostalgia, benetan. Nostalgia, bai. Eta botene, nostalgia nola notaien da, nostalgia? Tripetako mina da, igual gastroenteritis batekin konfundiken da. Zer da nostalgia potene? Negarra da, pena da, tristura da? Tristura eta posa aldi berian. Bai. Nervioso, baita, zen nire txikitako idolotako batzuk entrevista biu, azkenian. Zeintzuk? Atzian ez da zer ikusten, Atzian ez da zer ikusten, ez da. Bueno, bai, igual atzikaldekin zer ikusi ondirik ez da. Osa, baina, hotxe! Xabarte, zure kasuan ze sortzen da? Eneko, kesan demoan, tristura eta alaikesuna, baina era berian etorkizuna behiketako eta hobeketako... Xaiborrek bezala, ez da? Hori da. Tristurat, alaitasuna. Pentsau, etorkizuna begira xaibo. Ez. Bueno, hori... Itziar Josu zuen kasuan... Bitu, nire kasuan da... Nire posa, ze niretako izan zen, da, humorian... Markau ineben humorian... Bai, Euskal Humorian. Euskal Humorian, hori da, gure gorko personajea. Gortuan da, como posa, eta gero esan duzu, zure infantziako idolua ziala, nirea etzan infantzia, nire sartxu hogan naiz, así que, bueno... Ja, izan lehiko dudan, zure ustez, dala ipurdiko marra, ez da? Bueno, ez, markau ebelako etapa bat, markau ineben bidea, ez da? Bai, nire adolescentziatik ja pasauta, ja. Ja, pubertaruan ez, ja san... Zezian, zure crashak. Nire crashak. Zein zan zure crasha orduan? Alkain. Bueno, aberra, torren. Zagigu, Josu, zure kasuan, ze sortzen dago? Ba, nire kasua guazeman izan zen motibo bat, magia iteko. Amesteko, ez. Amesteko... Konejua. Nipe hori gurot izan. Hori gurot. Wow, bai. Egisa da. Segura zeben. Oso inspiragarri izan. Besteri barrein araztia eta tokisa horrekitia. Niguran eben. Josu, oin gotzut, galdera super originala elkarrizketa baten bez da nahi. Humoria gauza serioa da? Bai. Ez bai, gauza serioa da. Gauza serioa da. Eta drama, gauza tristea da, oze izango zen, Josu? Sin más. Bueno, hori galduko dozteu, oin jarraixan datozen nahi,
zeia paso egingo dozteu, gaina aur atzekaltik barre batzuk eta entzundia. Bai. Barre librea? Barre... Eure egingo dozteu, sarbedi gure artera, Jon Iraola, Iñaki Irastorza, Ángel Alcalá. Zorrilla da kazuena. Mira, itzeitio. Gine artian ez alde, atea behar, otze, kristo. Hau hasi bakarrik ez da egin, besteik ez da egin, Ángel. Hasi besteik ez alda egin. Bueno. Eta bakarrik ikerrekin jau berba, así que... Protagonismo larrein etako. Zertaz txin behar deu? Gaur, Euskal Humorean inguruan, Ángel. Adio! Zuek horrekin zerikusi bat. Existitzen da ba. Existitzen da? Txalo bat! Bueno, lehenengo eta lehenengo galderia. Hau, ikusentzuliek esango da, zenba denbora honek ikusi behik, igual hola batuta edo formatu... Pentsa, irabolak hilia zegan orduan. Bai, ez da, toin bisera bat. Josu Moura. Ui, pikirri gata. Zela da posible, Hau, kutsa espazion, eskuarrite igual poruak erai, ez da. Broa, bueno. Claro, zuek zenbat denbora elkar ikusi barik edo... Azkenengoz, noiz izan batera lan. Iñaki, noiz ikusi gina. Jonekin aspaldi. Amabi urte igual ikusi gaben? Amabi urte ikusi gaben? Ez da gotzu WhatsApp talde bat, WhatsApp. Ez da, kauz? Ordu WhatsApp ditzen pisatu zezararan, etzen WhatsAppik, ez? Etxeo WhatsAppik. SMS bidez horra. Iraola ikusi nuen ondartzan. Aurteko udaran. Ondartzan topatu ginean. Antzetik gola begiratu da. Iraola, euro bizkarra egin. Bizkarra esatzen zezatzen. Por cierto, traje baino oso borute, Turbopaket. Ondartzan topatu ginean Angel Dani, eta gatu gatxik eta beste, eta... Jo, bazkaltzak juginean. Bazkaltzak juginean. Ikusi, etxegun elkarri guztia, eta Iñaki aspaldi ikusi be. Bai. Bueno, gu ikusi. Gu gehiago. Azkenengo aldia, bai, hiru bat urte edo horrela, izango da, bai. Telefonoz, bai. Bueno, eta egoitzekin ere gehiago naiz, anakin baita ere orain dela gutxi ego naiz. Egoitzekin hemen ikusi izan naiz. Bai. Toki harri atxabete. Guze gauzela? Hombre, programa berezixak ondo... Alokatu ez du gure atiek. Zeuek etorri zarilako, Ja. Bestela egiten du hor, periferiako estudio. Bai, ez da periferia justo, diario asko, Audi, Gara... Ez da, bazter bate. Bueno, azkenen urte honetan, zer aldatu zuen bizitzi edo hogi bidez, gaur egun zeta nundi bizi zain? Ikaragarri aldatu, nire kasuan. Nerian berriz, ez dakit, lanen ari naiz orain dikan, baina, bueno, jubilatu ere egin naiz, eta, bueno, ondo. Gustora. Iñaki ez da jubilatuko inoiz. Zure kasu, Iñaki interpretazioan munduari lotuta handiok, ez da? Bai. Eta nik landetxo bat jarrita daukat, Hernan. Landetxo bat, bai. Eta ez dugu polizia egingo zen. Gainezka. Aprobetxa, venga. Arraigo horri Hernani, landetxe bat. Eta tarteka izan dut gauza batzuk, azkeneko antzerkia egin una egun jarrian itxieraren ezen. Eta beste ez, eta bueno, beste bestea batean. Teatroan izan zela paperak Sisifo ez. Ba, Sisiforen paperak. Ez da hori. Ikusi zenuen plaxa? Ez, baina fateko asmotan... Aha, bai. Hola, Asmotan bai. Jaztegi guziko. Ja, eso. Venga, ondo, zure kasuan Iraola? Bueno, ni guain taier baten abilanen, laserrakin pizaketa gontzen, da eskualoiko entrenatzaile debil izan du naiz. Urte hauetan da, holaxe. Bai, de hecho, behin errekonozio nintzen, fanintzen Tolosara jolastea, fubitoko partido bat, zen, hori Iraola izan zen. Iraola izan zen. Aloña mendin. Hori Iraola bat. Baina, Aloña mendik gaina, Aloña mendik beti izan du ekipo. Ni zure Guria, ze Angel. Azuena ez. Guria lehenek urtean 20 juntz eta hola galdu, Hombre. Eskubaloian utzian. Fugito, areto futbola. Uste nufu eskubaloian. Ez. Hemen ikuste zuenentz, Angelek plantauk eskualoiko, bea bidasoan da hor, Ni altu xamarran itzada, esten aldian. Bueno, ez da ante ondo modak itzan. Bestiak azizian arte. Epa! Ez, hortxe gatu dira.
Eta zuek interpretazioen munduan nola hasi zinen, Angel, zuek kasuan kalean zerkixan edo hasi zinen, ezta? Bai, kalean zerkilan, eta Iñak ere orduntxe ezautu nun, hasi berritan, eta... Kalean zerkilan ez? Kalean zerkilan ez, baina gero bai, orain atzerkitaldian, eta pleistozenoan. Eta hortik gana horrea, ikasketa batzuk egin genitxun, ez da gizteo ze ikasi genuen, baina 3 urte pasa genitxun, antzerki eskola batean, eta, hola. Ja, ez? Bate pentsatu gabe, ega, eta hola xe. Ja, eta hola lehenengo lanik entzutetxuena edo bai osatzuena, zein izan zen? Antzerkian? Antzerkian, eta interpretazioan hola, ja lehenengo... Pingat hortik bizial izateko proiektua edo? Jo, ez dakit, Ez, ni pixka bat pentsatu nun, Baina ni pixka bat pentsatu nun. Bai, hortxe 17 urte nitxula edo horrela ikusi nun obra bat eta hemen Donostiko Antzoki Zaharrean. Eta... Terror y miserias del Tercer Reich. Zena, Bertor Berenena. Enekin... Suposa yendo drama. Bai, izugarria, baina, bueno, nik momentu horretan enekin ez zeintzan brek, ez ze obra ikustera ninduan, eta gainera joan nintzenen ikusteak kriston folioiak inaurkitzu nintzen zarreran, bai. Orduan grisak ziran, ematen zutenak, eta beteta zegoen. Eta, bueno, barrua sartu nintzenean, jendeak ikusi ninduen rola, pentsatzen nun kalean zegoela, historia, ezta? Antzerkia kanpoan zegoela. Antzerkia kanpoan. Eta behin barrura sartutagon, eta barrura sartu nintzenen, zantzen da, ez hitz egin. Eta, orduan ikusi nun giro oso raroa, eta sekreta barruan zauden, bai, ez kriston lioa izan zen. Eta, bueno, baina hasi zan obra, azkenen hasi zan obra, eta, bueno, giro horrekin guztiarekin, eta gainera, bueno, izan zan, funtzio bat izugarria, eta, bai, gau hartan, zanuen, ez dakit noiz, ez dakit nola, baina nik antzerkia egin behar dut, eta, bai, hori izan zen, eta bai, pentsatzeko denbora izan nuen, bai. Nik ez. Eta gero, ja, sartu nintzen, eta bai, utzi nuen ordu arte baita ere ikastola batean egiten nuen lana, Andereño bezala, eta utzi nuen, eta ja, sartu nintzen buru belarri honetan, eta gaur arte. Gaur arte, bai. Zure kasuan, zu monologotan eta egiten zinean, ez da? Bai, baina, bueno, nik hasi nintzen, hola, derrepente hasi nintzen. Berezkoa izango nun txakek izatea eta hola, baina hola, karreria bata bestera horretikan, batzetikan, ez dakit, 21 urtekin hola hasi nintzen, eta ensaiatu eta hori nik batzen naiz orduan enpresa baten egon lanian, eta makinak pieza eta pieza tartian, hor denbo asko pasatzen zen, eta kaskok jantzita okitzen generalian. Eta orduan ere kisa hotxa jartzen, seme bakarra naiz, da orduan oitxutan nago, ni bakarrik gatean nire mundu, da nire buruai grazia inaraztea, eta joku hortan ordu asko eta asko pasan dituen, eta nik uste toi izan zala pixka eta horrek. Langileek zezate dutzen zu bakarrik hor berbetan eta... Langileek etzian enteatzen, langileek bakoitzan bereaz, joan da ni hola makinai behira atzetikan ikustezu, tipoak kaskuakin, eta... Izeurura, garai hartan, Borisen hartan. Boris, da, garai hartan, telebizioa hartatzen joan. Mississippi eta bitanak imitatzen. Pasako joan orduk eta ordu. Nik orduan irberrele baitenia lana, orduan goizez neonen ezinean, ikusi gauen, kronikaz berteraz. Gauez neonen ezinean, orduan atxaldez neonen, aprobetxatu itenian, ikusteko eta hor, esponja bate bezala absortzeko. Crispin Klander eta biek, eh? Oitan, Bai. Nigo atzen... Guztekoa izango zen, Entzutekoa gehiagoa. Bai. Niko batzen naiz, ezautu ginoan, nuko nitxoan ikustea, nik orduan buru neukan, telebistako proiektu berri bat, oso ze humorezkoa, eta hola. Eta bai pagadita bai bilagunako antzokin. Bai. Eta, behiran egon, eta zen, telebizioa fijo. Zer, nik nahi nun, alde batetik, antzerki mundutik, eta esperientzia zeukaten batzu, Iñaki Bea, o Mikel Askurain, o Ana Elordi, eta gero nahi nun,
kultura telebizioa zeukan jendea. Nik beti pentsatu izan dut, telebista egin behar da, telebistan. Antzerkian, eta zinean. Naztu daiteke baina, ez da komeni, nire ustez. Eta frontoian pelota. Eta frontoian pelota. Gara gatian antzerkian. Berbenan bate bai. Eta orduan jata hauek ikusi, eta barrez lertu nintzen, zan, espektakulo oso amaterra, behain artean nitako lau pelukeekin, baina horrik uste zan zehoz ez zehola. Eta ze espektakulo zan, monologon bat edo... Sentidu gabeko konsekuzio bat, zian, imitazio, derrepende Pepe Navarra atatzen zan, gero Rambo atatzen zan, Mississippi genuen, gero Tamara eta bere ama... Eta alako batian, horrekin flipatu nuen, neoni. Serio? Egite duten eriana. Imitazioko eskor bat, bai, Angel Alkainena. Angel Alkainena eo sorginen laratzeko personajian batena. Bai, izan edi. Ba, zea, zilarroa zen atatzen jonua. Eta zane, hostia, gaina. Telebizioa figota. Hola xez, da, asunto hauek imito. Bai. Bueno, nik galdera bat. Zuek uste dozue humoria egiten ikasi leikela edo bere zeuki behar dozu humoria egiteko grazia berezi bat? Ze uste dozue? Ze uste humore klasea. Edo zein egileike humoria... Humore beltza alima da, ez, baina humoreak eta humorea daude. Baina nik uste danian bezala berezko zeu zeuki behar dela eta gero ikasi gaitekela. Oain, niretzako bai berezko zeu behar da. Baina ez humoria bakarrik. Beste da. Beste da. Eta deitu, ez dakit, talentua, o ez da inola segitzera bili, baina zehose behar da. Eta gero hori... Bai, gara pizgarri bat esango apurrate... Pizgarri baten moan edo zeo zer... Bueno, humorean kasuan gaina... Ba, humoreak diferentea daude. Bai, asko, eta jo, eskerrak, diferentea, bestela... Gor, nik uste neurria daula bakoitzan filtruan, ez? Porque zenbat aldiz pentsatu diteu txorakerik o astakerik nire kasun, eta ez ditut kontatu, bestela, movida o serioa dukizan zak, ez? Eta gaurko unien gaina... Mira, rengo pentsatzen atxur izan da, niretzako gero igual galdetuko, zer izan da, guazemanken, izan dezuen gauziko horrena, behitu, gauz bat, nire ustez, hobenetakoa izan da, gure garaian, ez zeon, ez Twitter, ez Minger, ez WhatsApp, ez ezerrez. Porque gaur egunen... Negatibo hori edo... Nik gaur egunen ikusten, igual nago ikusten zeo zer, eta sartzen naiz Twitterren zuzenen ikustea, eta esaten zuen, hau zer da, Bai. Zuek bere garaixan, zuek uste zue mugan bat jarri dozuela zuen buruari humoria itxaskotan edo... Nik personalki ez diot mugai jarri, eta eruditzei gaina ez dela jarri behar. Bakit gaur egunean hori askotan ezin dela esan, nik hola pentsatzen, gertatzena norberak euki behar dula, nire kasuan ni zure bizitza personalari buruz nik ez dut humoreik egingo. Oain, humorean etzako bainarritzen da baita ere, besteetaz eta batez ere, edo baita ere zure buruaz, parrikeaz. Eta ja jartze bat jozu limiteak, adios, eta hola gaude, baina ezin dela humoreik egin. Zepizak jarretzen da garren bat. Galdera bada. Jo, nik uste, markatu, zure aurreneko galderari erantzun, humerori gabe zaila egiten zait bizitzea. Eta nien naiz jiji jajai, ez dakit, nabilen horietako bat, txisteak adibidez, nik ez dakit txisteak kontatzen, eta txisteko umore hori egiten, ez da ere. Azteko hori, gero umore mota bat asko daude, eta hori, eskerrak horri. Gero bestea, humorean nik uste dut oso askeak izan ginela denbora horretan humorea egiteko. Eta bai gustatzen zai, humorea egiterakoan baita ere, lotxagabea izan zintezke. Eta izan behar da. Izan behar da. Baina errespetua faltatu gabe egin liteke baita ere humorea. Eta gaur egun baita ere Twitter munduan eta hori errespeto falta izugarria ikusten dut eta ez dit grazirik egiten. Eta gero programa bat egiteko garaian, humorezko esketxen programa bat. Guazemak bezalakoa, netzako tartekatzen ziren gauza diferenteak. Esate batako, hain ez pentsatzen, Inakek egiten zuen antzerkia telebistan. Nola baita esateko. Inakek etzun Inaken aiten. Iraulak, bai, askotan. Bakoitzak genuen funtzio, bai. Zuk itezen nun, arregitarretan, telebista barrun antzerki, eta nik, personaje oso teatralak zian. Telebistan izan da ere.
Iraulan kasuan ez, Iraula eta Euskitza Dolosa, azkenean tonua zan, egin izan nahi deuna, gidea begiratu dabe, eta guazen deskokonatzea gutaz ere bai, ez? Ez da niñaken kasua edo atxuak egiten ditu, niñak egiten zitu gauza konkretuagoak, eta nik uste berak ala nahi zulako eta nik era nahi nolako. Bai. Orduan, eta gero beste gauza batzuk zauden oso diferentia, orduan, bueno. Bai, ni imitazio bat egiteko oso txarra naiz. Bakoitzak egin behar du dakin egiten. Bai, ados. Eta orduan, eskoño ipatu du, eske ze kuriosua, hor rumorian gauzak eta. Eta orduan, pentsau, uasemanko hori ekarriko base behin, momentu historiko hori biziko bazenute orain. Bai. Uasemanken hasiera orain dala. Berdina izango litzake? Ez, netzako ez. Netzako gaurko gunean humore egitea asko zailagoa da. Bai, ez? Beti asarretuko zarzu norbait, sare sozialetan kritikatuko zatu, polemika sortuko da, eta etorriko dira jefeak esatea, hau favorez ez, Eta orduan zein behar dugu. Ez que ze pereza, Nahi ez dit batik birik emoten, gaurko gunean. Uraskeak izan ginen. Humorea telebiztan ez dago programa humorezko ikola referente gaur egun, Ez dago. Eta guk egite genuen humore txuria. Guk ez genuen baina semanitak bezala, netzitean bat interesatzen humore politikoa egiten. Ulertzen dut, egitea eta kriston arrakasta aukizuten. Garai hartan, tokatu zelako, asmatu zutelako. Baina guk humore txuria egite genuen, ala nahi genulako, nik oso argi neukan. Zenbait pintzela da bazauden politikoak ere, eta egon behar dute gainera. Bai. Nengo politika naiz politikeriaz, ez genuen egiten politika. Ez, naskatuta gonden, baina... Norbait kejauzen zuekin jako txisten bateatik edo eso? Noiz goatzen. Ez, nik dakidola ez. Ez dut uste, egongo zian iritzin batzu, baina noiz goatzen bain. Behin, egoitzek esan ziala, orduan operazion triunfa zeon modan. Egin operazion txirrita. Nola hartu purua, nola hartu personali akademi bat. Eta guztet, egoitzek komentatu ziala, bakarren batek esan ziala, personalitaz eskojonatzen, nola izatea. Eta niz eta, personalitaz ez zinat eskojonatu, zer dira. Eta gutaz eskojonatu ikestela, eta kitxo, ez? Baina, Mañukortan kasuan, nik genuen atxu... Uste, nahi baten, bakarra batek esan zian, esaten zian... Oain dela gutxi, hau ez tegizu ez da zueke. Oain dela gutxi, kontatu zian persona batek, igual rolla tengo naiz, funeral baten zeon, eta funeral baten kanpo aldian, iruntxi berri, hau ez da guazemak, gerora egin genuen, iruntxi berri, olasa gazti taite genuen, eta iretsuria igalartzak egitezuna eta... Kabroiaiek bere lagunak, olasa gaztiek eta eskolarik eta tarteka elkartzen zian afaio antita eta hola, eta esaten zioten agarra jotzeatik. Ita ziteunean sobri eta pasatzea aldile, eta dirua. Eta olasa gaztiek, gu astero, alkainek eta olasa gaztiek, nahi zapa, sobria, eta bestia, zesaten nahi! Eta, bai, eta hola, gezurra esatzen den, eta horrek esaten, jode, ikuste, baina igual, esango ziak, ne sobria, no te xo! Hamagoz urtetak gero, joi, parragin etiola. Irutxi berri, olasa gazti bere garaian ez zuen inork ezautzen. Eta guk ezagurtarazi genuen, nahi behak esan da, inork ez, batzuk ezautzen duten eskolari. Rural people arten bai, ezautzen genian. Gure artian bai, ezautzen genuen, Jose Maria hundia izan, beti. Baina... Olasa gazti eta alako gauzak oin jau asmanken uniberso edo sortu. Bai, Errepaso bat joko xau. 3, 2, 1... Hau bota zuten. Ez, Fermin, hone barri xatiz. Zagarran kapitulua bereze. ETV kantxarago, Josean Tolosa, Gabon. Behon deiala, Xavier. Launduko ine maldima pixiaten, mendi hartuko jo. Barkatu, Ez da, bekatu. Fraile bersola, ja? Zure begik nahi begira dauzkazulako, bestela Nikola segurola zehala, pentsatuko nuke? Ikusi hori nahi. Sandokale nilo emote. Ez zela. Baina nola galdokoen ba? Baizea. Oain telebistan ateatzea ian kartelista horiek egin.
ezberdin pentsatu, ezberdin jan, eta ezberdin maitatzen dugulako, gaur hemen bestegun, trafikoko bi seinale ditugu. Estopa eta oreinaren irukia. Gabon, bioi? Gabon. Gabon, bai. Zurekin hasiko naiz, estopa. Bestegu, olasa gazti, atxuak, kantua be bai, guazeman, zuek egiten zain bersiño horrek. Nondik urteten zian erreferentzia horrek egiteko horrekin jolasteko ideia? Ba, gure burutatik. Hemen gaudenotatik eta beste hainbeste kuadrilla handixo marra ginen. Eta, kitxo, hortik atatzen zian. Guionistak, gero bakarren batek idea batek hartzezun, hori garatu, nik normalian biztu eguena material. Eta kitxo, hemen txopestek, eta egin. Fabrika, eta netzako klabia zen, ba, askotan betxatzen ez? Lanea jondiar bali mazu, zertago gombiazu basarre, unin biazu alare, eta guazen eta aldan ondona pasa ezagun, total, ez? Bai. Igor jondiar duta. Eta nola izan zen eskainotzuenian programa bat egitea eta burura, ez da horrek guazeman korreri forma edo... Ba, forma neunek eman nion. Kolore bat nahi nun, ordura arte euskaraz ez nolako egin, nire uste behar genula marka bat, gero hortze hona postu linguistiko bat, ez bakarrik euskalkiak, baizik eta baita ere... Kaleko euskera, bestelako ere ba, euskaltzaindia, ez da gizela. Egisa da, kilometros, zuk esan zebenean guazemank izenburua edo proposatu zebenean, ezagutzuela guazemank W... Ez, ba, bera, hortan bai, bakarren batek muturra okertu zuen, bai, etzalako, ordura arte beti, bueno, eta nire ustez oaindik, baietz, barrez lertu, edo, ez da gizela, bueno, horako aria batzuk, eta kitxo, eta guazemank zan, baina nola, eta zeatik ez. Nire erantzuna zan, eta zeatik ez. Nik zeatik esan behizut, eta zuk zeatik ez zuten, eta zeatik ez. Ze arrazoi ematea jazu, ez? Ondo ze izango zan, guazeman gearekin. Ez, baina orduan ere esango ziren, guazeman noa. Ez ikusi da, ez jaizango da, kar, guazeman. Bueno, a ver, baina ez dut esaten, bueno, bai, hola esaten. Guazeman. Ez, egita, hor zehon beste apostu bat, eta, bueno, txokei bat ematen du, netzako kolore bat izatia, eta gero, importantena zan, ze jendek. Osatzen zuen taldia, ez? Eta gero, idea batzuk ikun izan, eta gero hauek botatzen zituztenak, eta... Bueno, hola, pixkat diseinatu nun programa buko bat, eta kitxo. Horla, gure atxuak zela sortu zen? Gure atxuak, ez naiz oso ondo batzen, baina seguruna pentsatu nulako olako bi personajek, edadekuak, Euskal Herrin, funtzionatu zezaketela, histori polit batzu ginez, baina personaje, hor bai, oinarritu nintzen personajeetan. Eta, bueno, bai... Bitu. Nabasa txirriz jantzita. Egia zen, kriston putzuak egiten, etxun malkuak egiten. Osea, malku, parra... No grabes. Zertzak nua. Eta zemat aldiz errepikaketan zein ez denia? Oso gutxita errepikatzen genuen. Ez, a ver, errepikatzen genuen batutan, baina nire zehan zehon, nire orduan togal ziren zuzeneri izatea. Orduan zen, ez dezagun gehi errepikatu. Programa duntako arrakasteik ondinitarikoa, begitu zei izan zen? Toma faltxu. Eta hain benetakoak ziren zen lertu ite ginen, esan, jarri lasa ez euskeraz ez tegolako ikusi. Eta jendeak eskertzezu, putakume hauek zenbat parritxego edan. Eta biri putua zeon, ez? Eta toma faltxuk funtzionatzen zuten ikaragarri. Angel orduan, barre egiten dozuenian hor da, benetan barre gurea dutzula. Ni batzutan pentsaiten, benetan ibiliko da? Ez, benetan zen beti, ia beti, eta, ez bestela ez genuke, ez izaigun ondo ateako uste, askotan nabaitzen da, toma faltxo batzuk kontratzen bazea nahiko forzatuak izaten zian, gara hartan. Baina gureak etzien horakoak, Gureak etzien testo aztu zait eta konfunditu naiz, guria zan, fra, mukia, plastatea. Eta testoagatik baliz, ni orduan zuzendari bestela, lehentasuna emango nien igual, ez gehatu, segi! Segi, ze gu ez geha bakarrik humorea egiten ari, egea transmititzen gure rolloa, eta uste, edo igual funtzionatzen dula, igual txo, kontatzen deunaz gain, iruditzen zitzaian orduan, ez? Baina, bueno,
Baina gioiak hor zauden, eta landuta zauden, eta hori guzti. Eta batez ere oso egokiak ziren. Eta gero beste kontu bat, Iraola ere guionista zen. Eta bere gioiak beak itezizkien. Tolosa euskitzek eta eta hori oso importantea azaltzen. Pagadi egitez zitunak, beak inbiar bat zituen, oso diferentea da zuk idatzi eta zuk gero hori defenditu bero alemazu diferentia da. Eta hori ere nik uste nabitz ez dala, pagadi, etorri ahi xeleberekeri batekin, ekartzak ire etxetik kakan bat, trasteruan zehoz, eta guazen sautrela moguko bat egitea, eta ire txorra da horrekin. Eta hor lertu egin, eta segi aurre, eta ez genuen esaten, moztu, ez dakit nun gauden, moztu, hau eskertu ingoa. Baina, eta zuzko basekitzuen gidoia, basekitzuen elkarrizketak, edo igual norbaitek improvisa hutien egunen. Bueno, a ver, Iraolan kasuan, Iraolakin diferentia zen. Hor, gioia, bazeon, hasiera bat, eukera bat. Gurea zan, inicio, erdikua eta final. Eta nik askotaren nun jakin nahi. Zetanekin, baldin batekin, par gutxi bingo lula. Osea, provokatu nahi nun, parra itia, eta ezin jarraitu izana, enekin, esan behatzen. Nei hori akojonate, oso, eta hori, tartekatuta beste, nik batzen naiz, beak komentatu zidan, urrungorten trosa euskitze igual, jarriko dute ze haiten. Urte baten zan kozinan, da, keo beste urte baten obrak eta iken, da, jo, gane hartzen, bena, guatzen esan imaino hartzen, a ver, eta guatzen naiz, akuridrola okurritu zitzen, ez dago genialidade bat. Gaur egunen, akuridatekin, elektrizidadea, akuridrola. Gaur egunen, oin bozirakin. Gaur egunen guko egite jau, da animalista dara eta eta esateotako hori, baina ez genuke egingo. Ostia, a ver, gaurko unioak ezin da hori. Nik uste jakin behar dela, momentun... Nik esateat, sistemoi patentatu nik, porque azkenean, oidek, zea dinamoa jarri, eta akuri korrika jarri. Nik argin euken, aurreneko urtia frontoi bat ingeni, eta hola ez. Eta no, ostia, personaje hauek, txerriko miak eta zeinan, dan alertu, eta pero urtean zeitu barke personaje. Eta gaina egigo atzera, oik esan dek, eta esan iaken, pentsatu brikolajeko hau zeitea, eta esan, ez dit ikusten bat, eta ba ikustak, ze funtzionatukoik, zeur bakiri, enkurrituko zaizkik. Ez da izan, txorra da, eta personajeak oso potentea dira. Eta funtzionatu zein. Bainera erekin gotzea da izan. Jo, nola, Patricio, nola, laskuraenak isiak gazta pixkat eta ardo pixkat eta Ze ondo zuen laskuraen. De conejillo de indias, jartzen ginen. Bueno, ganberroan egin nahi genuen. Tarte batzutan, eta beste batzutan ez. Batzutan, etxako arreitarrak ez dakartzak usik horrekin. Gero... Eta hor lana, desente zegoen, egin dana idatzin garzan, Eta netzako puzle hori izan hona, neretzako. Eta desapiluak zein eukurrin txakon? Desapiluak, oi, guatzea laiz. Desapilua, oi, zi. Desapilua zizan ere, ez dago potroik! Ez dago potroik eta, oik laxata pagadi gehiago, ez? Bai, laxata pagadi, behiek azaltzei joan nekin, normalian, irurak, ez? Taberna hartan eta, pagadi basoka pagadi basoka batez ne batekin txata launean. Lertu, eta gero, laxakin. Laxan personakia oso ona. Oso ona. Eguardin, menu del dia janda, lanea juna aurretik orkafi hartzen da, dokumentala ikusten. Dokumentala oso ona. Oso ona. Baina hori, referente horiek ikustet, inguru ruraxamarreko denak, beti apostu, eta zea. Baina klabe hor da, asmatzea, momentu hoi eta momentotatik momentu asko eta zian. Asko. Klabe hor da, momentu ibilatzea. Eta, Iñake, guazeman kenbo, zu lehen esan dozu moguan aktore egintzan eta pelikula asko indezu, saio asko, drama... asko inditu, asko. Bilurrezkoak eta humorezkoa baita, hau patxe beste, eta zela euskal humorean gabitzen inguruan berbaiten, zein izan da zure humore arloan pertsonai gustukoena, eta esatik izan da, arregitarreko elo. Eloisa. Zergatik izan, Eloisa... Bai, Eloisa izan aldan galdetzen diazu? Eloisa haunditako bat izan denez. Oso gustora egin un lan hori.
Angele deitu zianen eta pixka bat esplikatu zianen, eta gero gidoia ikusi eta hori, eta jo. Hor lan handia zion gidoian, Bai, hor hartze genitun historia batzuk, base hazian batzuk Roald eta zeak, eta gero ekartzen dituen arregitarreta eta Bukowski batzuk, eta historia bat. Oso nazen, eta... Bai, bota. Ez, eta, personaje bat ikusi nun, gainera, geho asko galdetu diate, osea, irutan behintzat goatzen naiz, esan ziatela, baki zeinen haiten dezun. Hoi beti esan dizu. Ataungo, ez da ginungo basarria, antxe, angoz. Robaitxe zebein. Baserrixen robaitxe zebein. Bai. Gu grabatzen nun plato batean. Plato batean. Kanpoko aldea baizan, esateko zea bat, baina gu platoa genuen. Baina jendeak identifikatzu zuen askotan, hori, ataungo basarri baten, beste baten, iparraldeko basarri baten baita ere esan ziaten, amona eta bakit, zuk esautu zura. Ez da egia. Eloisa ez dator berez ataungo ez dakin nundik eta moxo... kapitulo bat entzun nolelako, Hori Roald Dahlen historia zan. Hori bere garaian, Michel Muruak ere... Baina neri esan galdetu diate hori, osea, eta... Bai, ez... Mekanikoa eta mekanikoa, bakirungoa, irurakoa, eta ez da gide, beste ez. Beste atondorra, hori seinale funtzionatzen dula, oso gertuko haitzalako. Bai, eta zea hortan, bide hortan, personajeak ezagutu ditugulako, ez berdina, baina berdintxoa, bai, ni patroi bat banaukan, etzan emakumeak gizonezkoa zan, baina nire haurtzaroan ezagutu nuna. Eta tirokatzen zuen umei eta zelaitik antzijoa zelako, eta Dios, berriz etxate pasakorrik, eta eta, klaro, buruan baditu zu... Ez que ni banekin Bai, eta hori jendeak, edade bateko jendea bintzet hori ikusi dut, ikusi ez dunak, beste idea bat dauka, baina baita ere, bai umeak, eta hori gustatu zaie baita ere, nola hitz egiten duen, zer egiten duen, hori guztia, osea. Ni banekin inakek personaje hori oso ondo ingo zula, kriston indarra eman ziola, badakit bere funtzionatzeko zea horten, eta bere referente guztikin, banekin, indar duen personaje bat ingo zula, gero ja intzun, honei jendia esan zian, eskupeta gira zaltzean, Oida, genia kojonauta zean, hostia, ez berdina dian Eloisa eta Iñake, Ger? Oso. Iñake ze goxua da, da Eloisa ze zakarra da. Hor, danotzako galdera bat, arregitarrak eta agirretarrak, zeintzu dia honak eta zeintzu dia txarrak? Honak eta txarrak, guri ez dion arregitarrak. Bai, hori da. Pentsatu nun, kontrario batzuk jartzea, batzazate marrazki bizion batzu da zian, da tiroka itzuzianak, aspaldiko kontu gine nahi. Eta hor duen, ez dia asko azalduko, baina, arregi, nahi ingurun arregi asko ondu dia beti, ez da izatik, arregi, agirre, eta zeatik gane zegin, arregi, eta antzaundila dakan, beste zeaban famili bat, tartek azalduko gana, eta tiro gasiko dianak, eta hola, baina onak arregitarrak zian. Eta lehiaku. Eta ana elordita, agirretarra. Ni agirretarra, nitxoan, Behin bakiak edo fan zinala, arregitarren etxeta gaietan maria batzukin kolako. Oain kontatuko bat. Eskez bat nekan, arregitarretan ni agirretarran semean izan, eta behai apuste botatzen nion, arregitarren atxei. Zenek arrauz gortu gehiago jan. Da ni guatzen hau, zeta iatu ginean, atzean nikoa eta erbeten, ze usai da. Ze usai da tu. Arrauz ustel usai bat, kristona. Bola hundi bat entzuk arrauz gortu asko jartzen modituzu, 50 € horrek arrauz ustel usai hartzeu. Hola da, eta nik enekin. Eta gara, nik batzai atrezokatu, baki. Ez da podrido. Nik hau ezin dijan, nik nola hostia gango digo, hau ondo da, hau ez da hablando. Arrauz gortu usai da, etzeo besteik, eta bueno, grabatzen hasi, hau pariak, hau kaina arrautzeko.
Imaginatu, Angel, atxoraz jantzitan, hola, arrotzeko ordu. Jaten, da ni barrutika baino, botatzeko gogo batekin, jabezin nuen. Eta hori niten unik, arrotza, hauen sartu eta bulta. Baina, horretik, etzan bakarrik humore egiteko kapazitatea, zan, holako tipo bat egitea. Egozen aktore esateko zurita, kogones, nea zigona, hogeita emezortziar, guztien dutean, da honek, jaranik bizkitzizkila, porque, bai. Nik ernitzekan representatek bestera zaba, arrautze bila honai. Nik ernitzekan da. Ez da, nik, representatek. Baina bai, zan espiritu hori. Pertsonai desberdin asko gorpuztu dituzue bakoitzak, hori zeite zeben etxian landu? Ispilu aurrian, o...? Nik ez dut behin egin dui. Nik onartzen... Improvisau. Oso happening zari zuen, ez da? Ez, ni naiz behin, badakit humorista askok eta imitatzaile askok eta egite gura, ni. Ez nekan denboik, edo ez, eta ateatze zana, ateako zan, eta ez dakit direka zuen iraula, ez dakit? Ni jantzi eta makillatu eta izpilun aurren behiratu bai. Begiradak eta piskat lan du bai. Pinake? Nei ispilu horren ensaiatzea eta hori ez da nire egiteko modua, ez. Hori bakoitza jakingo du nola, baino jasten naizenean eta hori bai, behin ere ez dut esaten personajeak disfrazatuta dihoazela. Disfrazatuta sentitzen baldin ba naiz, gaizki sentitzen naiz. Baina ikusten dutenean nire personaia jantzita dagoela, ba bai. Eta horrek bai laguntzen dit, eta begiratzen naiz ispiluan, badakitela, hau horrela jartzen baldin badet, personaje hori jasten du, ezta? Eta hortarako bai, baina ensaioak eta hori ispilu horrean inoiz. Iñake, Eloisaz gain, beste personaje bat, ez zangoa zemanken, unik bakitela kriston kariño zen eiola. Brinkolakoa. Guazen. Rufina. Zertanua. Brinkola txikire, bai. Brinkola txikire, bai. Bai, autentikoa. Oskara. Hemen txaguet, nola alduzian zen. Eta gaina, aurreneko aldia, Brinkola txikin kasuan nahi ilusio entzien ze, nik uste eta aurreneko aldia zala, emakumezko batek gizonezkoa nahi tezula. Zer, normalian beti kontrako hain dugu, beti gizonezkoak emakumezkoa, ez? Bai, baina nik nik ez dut. Gogoak ingalditu naiz, behin baino gehiotan esan izan gaina. Atzoa bezala, egin behar gendula gizonezko... Bai, eta nik zesan izun? Bai, badakit. Ez zura funtzionatuko baina ondo. Ez zura funtzionatuko, baina nik uste bai. Ez, ez esaten ez zura gutxillo, seguru, no? Ez, baina bai, gustatuko zitzaidan, desafio hori egitea alderantziz. Bai, komentatu zen, alderantziz. Galdeketara noian ze, klaro, guazemankek kriston irautzi izan zen guazeman, kriston arrakazta, bestia, esan nahi dut. Izan zen, netzako aize fresko xamarra. Bai. Beste estilo bat. Horrek, permitiu dutzuen zueri, adibidez, beste gauza batzuk sortzea, ze, hau da, edozein doia, desan dugu, guru brinkola ikia. Bai. Adibidez, ikitzizkigun atiak brinkola proposatzeko... Botere baten muten dutzu esateko. Ordu jefeen aurrean, datuak irakutsiz, da ikusita zaitzan parazien, beste gauza zein nahiko genuke, hause, horren bai, atzeak ikitzizkizun. Ez asko, baina bakarren bat bai. Bakarren bat da, esate bateko brinkola. Brinkola, seguru nago, besten bat jun izan balitz, aurkestea, asko ez zailagoa izango zula. Behaia oinarritzezian nola batxe, ba nahi bezala, nahi zeatik onartu zeaten guazeman. Ba nire entorrelako, sorgin eratzatik, eta bueno, asmatu nun hiru personajeekin, bikin ez dakitzen bat, eta ordonatiak iritzizkian. Hola izatea normalian. Orduan gauza berrixea probaiteko bilur hori dau. Nik ez dakit besteek ze bildurra gaten, nik ez da baina bildurra izan. Zu desde luego, gainera formatu asko jorratu izan dituzu, Guazemanketas gabitz berretan, baina hor, uniberso horren barroan zartzen da Noa, Brinkola, Finlandia, Kotusatxua bebai. Hor gertatu zen, egin genula ziklo bat, zentzu guztitan, eta, esaten ziguten, proposatzeko beste zeo zer, eta, nigo atzen naiz Noa proposatu nula, esan genuen, esketxen programa batetik, guazten noain, plato batera, eta plato hortan, tartekatuko ditugu sketch batzuk bai platoan eta bai kanpoan grabatukoak. Azkenean telebistan nolako gauzak sortzeia, eta
bueno, aldatu behar dira gauzak, edo ez, baina ni uste zikloa daudela. Eta telebistan bakarrik ez, ze akorde naiz oinatira, bueno, Guasemakeko rollo hasi zanean, bueno, antzerkixa behin zebela superheroi batena. Xabinator. Hori txabal, hori ikusine benik Santanan, Guasemakekuak datoz. Bai, hola zan. Eta kutxidaztu bidea egin genuen baita ere. Bai. Antzerkitzarra, Dios. Errekaldeko jesetan izan, bai. Kutxidaztu bidea. Oinatin. Bai, errekaldin. Bai, guatzen naiz. Bai. Kagu ondio. Bai. Zema gauza. Bai. Ni gatuko guan, Noaako egun aldaketa iken. Ze Noa 3 egun ezberdinetan izan zen. Bueno, eta guazen igande gauetan, ostiral gauetan, larun bat gauetan. Egun bat ez Asteazkena etzalako sartzen letran bezala, asteazkenen egan. Bai, eta guazemak uste hasi ginela asteartetan. Asteartetan, gero pasa gintuzten, nahiko arrakasta gizukuzulako edo, ostiral, prime time. Ostiraleta. Memoria. Pelotan aurretik. Gero igandeta. Bueno. Hori ya programa horia. Nik uste osteguna ezik, ostegunetan beti baia semanitazean. Bai, posible da. Uste egundan aprobatu behar. Oaien nahi zigusten lasa bonien jantzita. Hori, bukaerako abestik eta horrekin asmatu genuen. Kriston arrakaztu. Letrak atxondua zia. Askotan pasau izan da, entzun duzula kantu eta ez dakitzu kantu original. Letrak entzu guazemanken bai, hori komentatu izan diate. Ni batzutan haitzen naiz, oan ja ez, baina gare batean YouTube eta oan dikane malkuak botatzen du parrez. Ikin. Fermin Muguruza maite eta. Itxo, esan zenki! Letxua naiz eta garo nago! Fai de Giller. Fai de Power. Eta, oi parra. Surfer Ramon. Kazintzarriak inibi. Bai, Franco Batiato. Protesi harra, este gaina sudurren, Gobokaio, bausatia, tristia. Zuretzat eroskia lapurtuko nuke. Hori izan zen bastante potentia. Hombre, hor suertez ere, nik bastante ondo kantatzet, suertez. Eta moldatzak ginean. Imitatzeko eta gehokin, bueno... Nik batzen hau etxaiak enainean, hau hona. Ben San Ferminetan eta abesti jarrezen. Bai, Bai, jendia abesten nahi. Oinatiko gaztetxen badau zuen kantuan playlista, bai. Bai. Oinaterra beti izan zate, xere dure xamarra. Arantzazu ondontzea, eta handik gana izea. Beti gustatu zaitu oinatik, ez da izatik gaino bai. Kabezeria hor dauk grabauta. Lehenengo Guazemakeko kabezeria. Bai, jauna. Kadilakakin. Iraurretan. Kadilakakin. Bai, geho, arantzazu, ongitxoan. Bai. Behinkatzea, eta eskolatik etxera fanginean, akordaiken nahi segun horrekin gainera, ze, claro, bueno, labealdetik eta, bueno, sin más, hor San Lorentzoko rektatik, bai, hortxe kotxe raro bat. Kotxe txuri handi bat. Hori da. Kadilak bat. Bai, eta honek zeitzen dago hemen. Bai. Kareta. Egun osua pasa genuen. Kareta grabo ginean. Claro, eta gero telebistan ikusi geben, eta aiba! Xanti Etxeberriakin, realizadea eta, claro, venga beste, pasa beste behin, pasa beste behin! Emaio grabatzea! Kotxea gaina behotu inuan, para, gehatu kotxea eta gehatu ginen, eta, claro, kotxe kadilako ez ditu gehatu behar hori martxan utzi barra zerrek, bendira korrekin ziren. Eta, jabetu, no, lo habéis parado! Kadilak akia botatzera, Yo no he hecho nada, pero me lo garritan. Vuelta. Pero me lo anuncio de Kutxe amerikanoa, bueno. Kadilak batuan, nahi batzen, ondo. Bueno, hoi, ekarko gora bitxikeri bat. Osea, zuek urte askotan emun dituzue kanpaiak eta kampanadak eta gero galakin. Urte baten, bueno, kampanak emunetze behin emun, bai, baina ez osorik. 2000 urtean. 2008. Bai, baina hori izan zen hankasartzen bat egon zen. Bai, hori da. Bai, ETV baten eta bai, ETV bin. Baina, ETV bai? Uste bai, ez. Ba, zortzi kampanada hobeatzi, ontzian. Bai. Eta izena ez da dugu, Urte baten ez zuen pasa aurrenekon
digitalizazioa 2000 urtean izan zalako. Bilboa pasazuenen, altzea. Beretan, Bai. Eta gero beste hori pasazan, Euskadi Kataluniako euskaltsuan. Zehoz, behatzetan kampana da, ozai, behatzi kampana da. Bai, bueno, gogora ekarrik. Nigo batzena, gero japones batea hau ditxala. Nik ez sinuztu, gabonetan da, puntako megazera lanian, eta... Hoi baina okerra badeka. Etxekuak, zeik zuen! Buka maui genik. Oizia bezala, azteazun batek. Alkain, ze izate telebizio, ze izate, ze kristoa izate, eta zer dek, eta guetxe ustek ikusten Euskal Telebista? Botazka parienaga pinu, eta nahi kargo hartzen. Bueno, bai, hori da. A ber, baite, 3, 2, 1, bideo. Kanpaien erdian emisioa moztu zuten. Kalamidade batek beharretzuen botoiari emango zion. Urteko momenturik garrantzitsuena eta 11 segunduz emisioa moztu zuten. Posible alda? Zortzira, 12 kanpaiekin beharrean 8rekin sartu ginen. Eta ben txunditzen adituak gara horregatik urrengo urtean, 12 baietz deitu zien programari. Honako honetan, kumplitu zuten hitza. Baina hori zela grabatu. Zarretu izen horrekin? Eski imaginatu, beste urte batean goatzen naiz, eta ze izen jarri behar diozue aurtengo kanpaika deita. Ba, bera, izen burua da, kontuz langostino buruakin. Eta ala juntzen. Eta gau beste bergarak adan bateak, jango jonau. Antzulako, behin haitu nun, matzmordua jango jonau. Kiesako jonau? Eta ez, hola esate goi antzulan. Ostia, matzmordua jango jonau, 2000 eta ez da izen pagaretan. Eta nekuten nintzen proiektuakin. Eta persona batzuk, Nize guztu baten nintzen, oieko izan dezintelako. Angel, baina hori grabaiteko zelain zeben. Zu partido basan, esan dozu, ez? Euskadi Katalunia ba, Euskadi Katalunia. Urten zinain kanpor dira? Gu baimena eskatuta genuen, Euskal Telebista izan partidua emititzen, kanpoan unitate mugikorrak eta zeuden, eta gure realizadorea unitate mugikorrean zen. Eta, bueno, guk grabatu genuen normal, 12, oain gero ya ez da izepatazen. Gero ez da izepatazen. Netze, ontoma faltsuik egin. Zer, claro, behatzi, jarri izan baditu propio, buketuko denik eda. Hola, kompa, guka mabi, granatu genitxun. Bueno, pilo bat dola, analizaien jarrikia edo guasemankek eta zuek eskuartean okidozuen proiektu horrek, claro, adibidez, bueno, Euskal Telebistan edo Euskal Humore gintzan bai egon dia etapa ezberdinak esan aldia, igual lehenengo funtzioa, gero ostera hola bieta bat, jaunta jabe, Benita Marini, eta gero ja etapa bat eraieuen eta itxieben edo ez guasemankek. Zuek hori hola sentikin duzue, guasemankek etapa bat edo markaue bela, beste Euskaraz humoriekiko beste era bat, beste modu bat, beste molde batzuk? Formatu ezberdin izan zen, ez nik uste esketxak... Eta tonua, eta gero esate niretzako jaunda jabe eta nik dana ikusten ditun, baina niretzako guazan ez zian humorezko saioak, horiek zian serieak, zian nik esaten nun zala antzerkia grabatuta, baina ez da hori, igual zen sitcomak edo... Serieak, gureak ez dira serieak, brinkola bai, baina gurea zen esketxen programa bat, funtzioa zen show bat, guatzen naiz, show mouko bat, eta, nik ez diok garratzik gehiagin eman nahi egia zen, baina irutzen zait izan zela, iraupenagatik ere, 5 bat urte izan zian, eta izan zen zerbait
Ba, bueno, jendeak eskertuzun, freskoa zalako, eta asmatu genulako gauza... Orduan telebista konsumitzen zen. Asko konsumitzen zen telebista. Orduan, telebista interneteko gauza montatzen zian, baina oain interneten zena... Eta gero beste kontu bat, oain garai hartan, igual etzeolako hainbesteko zearik, garai hortan sketch batek iraute zituen 3 minututatzen problemik. Baina gorko unian, zukitezu 30 segundotik gora eta etzatu inork ikusten. Bonei gazte asko oso gaztek, tarteka ikusteuela goizeko orduidan errepikapenen bat, ikustetxo esketxen zatik. 3 minutu ez da aguantatzen, ez da erotutaren. Hori asko aldatu da. Hain zuena da... segituan, eta oso bizuala da zuena, oain ja testuak eta zuena edo, esan edo, orduan testo gehiago onartu ziteken, o bueno, gentuzulako beste ze batetik. Hori, abestikan be bai, umien abestikan, pintxo, repetitzen da estribilua, sortzi aldiz tranquilamente, eta gaur hori ezin ja pasau, egisa da, esan zainake. Ez, gaur egun ere badagoela jendea, ni harritu eta askotan, ikusi du, brinkolakin adibidez. Interneten, eta jende gaztea. Eta ikusten dula, ez dakit zenbat bider ikusi duten, baina... Gaina, brinkola justo serie kulto modura geratu da, ez? Nire izan diate, bai. Nik uste, brinkola... no esango nuke. Azkarregi etorri zala igual, edo? Ez, azkarregi ez, etzan ondo... Etzan ondo saldu. Ez bakarrik saldu. Bostia ere ontzan Laister. Bai, baina bueno... Laister, azkeneago zea. Eta jo, asizian motatzen, nik batzen ez asizian motatzen, maiatza bukaeran, igande gauen behatziterritan. Ordu hortan jendia, etxean. Jende askok ikusi du gerora, gazte asko ikusi gerora, eta gaztetxetan, eta... Baina telebistan, etzan enbeste ikusi, arrazoi asko bati. Baina igual etzan momentua, edo etzan ondo zaindu, edo auskalo. Baina netzako, izan da... Hori bai izan zela marka bat. Netflixea azalda abiatzeiko. Azpitituloekin adibidez. Izango zen... Baina Islandian olako leku maten Auskalo. Martzianak ikusik eskien. Bai. Ez dakit Islandian, baina berdintzait Kazerezen badakit jendeak ikusiko lukela. Bai, urtu da pixkat, kultu edo, ente ditzet, nahi esan diaten personen gatik kontuetu naiz. Xelebre zan, itxuraz, oso behira zan, eta ordura arte etzan euskera zalako egin, bakoitza 3 personaje, itxura termogetak isik oso ondo zaindu zuten, nik uste, niretzako oso duina zan. Bere gauzekin, baina oso duina zan niretzako. Jonek esan demoan gaur sare sozialetan eta jente gaztiok eta ondiokan guazemanken esketxak eta kantuak eta asko goraketan du, eta gu baino gaztiagoak baita. Zuek crowdfunding bat inezkeo, crowdfunding, esan demoan. YouTube adibidez, Jose Mota eta biltzen dira, nonizian behin saiatu egiten. Zuek ez zinen animoko, holako bat itea, gabonetan edo. Guazemanken... 4.0 igual, Nik uste, garai bakoitzak bere momentua dakala. Ez dut uste beharko litzakenik, nire irizia da. Eta gaina ez dakit ere gero asmatu behar da, nik egingo nuke beste zehozer. Humorezkoa, nik guaztemank eta... Eta esan izan diate, telebistan joazeatik, ez da beste guaztemank, beste guaztemank marka mantentzeagatik, ez. Bueno, nire irizia da. Guazemank esan dut, baina humorezko beste saio bat edo... Arregitarraken sitcom bat edo... Hori bai guztu egin nuke nani. Hori oso izango zen, Hola, itxura pila Modern Family o The Office itxurako zera, baina arregitarren mundua sartuta. Izango zen brutala. Motibauta dago, Jarri dago el pozu, Arregitarrak errezi. Eta arregitarrak bezala gauza asko nizke, baina... Netzako ez da... Atzea voltain behar izenekin, eta, bere momentu izan zuen, eta ez da. Guazemank sortu zen moduan beste zer bai. Hori bai, nik faltan sumatzet euskaraz hori. Bueno, deialdi bat Euskal Herriari. Euskal Telebistari ez da. Nik ez deialdi.
Eta Guasemanken edo uniberso horren, ez? Guaseman gabitz esaten, Guaseman dalako azken batien marka, baina personaje horren eta umore mota horren arrakasta, nun uste duzu daula? Nena aipatu duzu adibidez, Euskal Kixen erabilera, igual oso gertuko personajeak iten ziala, baliteke, uste duzu politikan sartu ez gero igual etzala inbesteko arrakasta lortuko edo... Nun uste duzu dagoela... Nik argi neukan politika nula zehatu nahi, bestetik, nahi personalkitzealako interesatzen umore egiteko, eta gero bestetik, erderaz, bazeolako gaia semanita bat. Gaina aldi berian edo jauzia. Bai. Urte bateko. Baina, zintzen galdera, horretu? Arrakasta zer da? Bueno, arrakasta nik uste dela... Ez da nola esan, esatea zuenean euskal humorea eta... Nik ez dio etiketai jarri nahi. Nik uste guk egin dezakegula humorea ezagutzen dugun munduaz. Eta ezagutzen dugu gure publikoa. Orduan, horregatik planteatzen dituzu personaje hauek, eta izan zitzezken beste batzuk. Gaur komunian indergo bagenu beste personaje klase bat izan beharko litzake, seguruna. Niri adibidez, esan izan doztai, Guasemanken iritzi bada, arrakasta dauela, Euskal gizartean, edo bintzat Euskal gizartean zati handi baten parodia bat edo dalako. Hor dago Lasagaztin kuadrilla, hor dago Atxuak, hor dago Arregitarrak... Bueno, nik ez dut uste gizartean parodia da, nik uste eta aukeraketa bat egin genula personaje batzuk, puzzle bat egin genuen, eta asmatu genula personaje batzukin. Ikusle zela, Guaseman kasi zen 2005 urtean, horon 2005an nik eukiko nituen 11 urte orduan txein da, horon 11 urtekin bazin itzanen, nik uste Euskal Herri guztiak bezala, zein bombazo bat izan zen. Ni 3 urtien egon nintzen, bai izen zen boom bat. Danen arten kanta oso osatzen genuen, da goazen izautu ginela teknologiako klasetan, da marrazketako klasetan zola, pintatu bitarten danak Guasemantiko persilloa kantatzen. Irakaslean askatuta genekan. Gauza berritzaile, gauza barrize, saio berri bazan euskeraz emititzen zana. Noa Guaseo, gero Guaseman 2.0, Guaseman 3.0 eta gero Finlandia etorri zian. Gaku ezala, arrakastaren giltza zala, batetik humorie egiten zala eta bestetik eduki oso fresku ezala eta egiten zala euskeratik euskaldunentzat. Oso gertukoa zala. Zuk ikusten zen un programa hori eta, ostras, nire kuadrillakoak izatea deka, o nire lagunak izatea deka, o nire herrikoak izatea deka, eta hori nik badakit, nik Orioko toki txiki Orio nire lagun artean ezaguten hona, baina gerora itzindetenen bai Bizkaiko jendeakin edo beste jendeakin jendeantzako, ostras, gertukoa zean. Bai semanitan politika lantzezan, Guasemanken ez zuen aipatu leiten. Bai semanitan kontatzen estereotipo asko zeon, bai klitxe asko zeon, nik uste bai semanitan nipiak ikusi zen ditute. Baina bai semanitan kontatzen zizuen Euskaldunak nola zian, Euskaldunei buruz parra egite zuen, Euskaldunei buruzko, gaiak Euskaldunek izanik, baina Euskaldunei buruz parra egite zuen klitxeek egin da hori dana, Guasemanken ez, Guasemanken Euskaldunak zian zuzenen. Ez du esaten Euskaldunak zeiteuen, Euskaldunak gugea. Bai, nik uste dut erradiografia baino parodia zala, ez? Horretan datza, gainera enondi batien esketxetan oinarrututako humorie parodiak eikien datza. Eta horietariko batzuk izen ziren adibidez, euskaldunentzat ezagunak ziren figura batzuk imitatzea. Marka propio bat sortuta, ez zalako inundik inora be bai semanetan kopia, marka propio bate sortuta, asmatu zan, bai. Esan, Euskaldunek indako humore bat zan, etzan Euskaldunen ispilu bat. Taldetik aldarrikapen bete-beti egiten zen Euskaldikizen aldekue. Entzuten ziren kritika, kanpotik jasotzen ziren kritiken artien euen batez be, oso zentrauta ezala euskalki batzuetan. Taldekidiek batez be, euskalki batekuek baldin bagara, egin deigun horretan, ez? 2010an bukatu zen, Guasemak, gero bai ondela kontrako estarria, egon da Finlandia, baina beste formatu batzuk izan dira, jatzean esketxak. Batez be gogoratzen dut telesailetan, babieta bat, eta jaun da jabe, egize dana da, beste sasoi batien egindako lanak ziela, eta urtietan umorea apenas jorratute euen atal oso modura ETB baten. Eta gero Iker Galartza eta gerora Zuekor, eta hauetan jendea pila da daula, baina programa bezala, ditzako azkenekoa Guasemak izan da. Barre librea bestelako zer monologoa zian. Tartean sketch batzuk bat zeuden, baina sketch gutxi batzuk zeuden, nik uste formatu diferentea dela. Hola, humorezko sketch, holako programa bat, azkenekoa netzako referentea, Guasemak izan da. ETBko errepikapenetan jendeako indikan Guasemak egin gozatu, eta 15 urte pasadianen. Hoi,
ETB-en edo ETB-tik kanpore zenbat programakin gertatu da. Guazemanken zaleak izan gehan hor, eta nik uste jende pila bat daula, eta gero lanain nahiko lukeen jendearen. Horren, guazemank ja pasazan, kontua da, aurrea behira esperantzaiko alda. Urrengo pasoak zein izan behar du. Urrengo guazemank bat egongo da. Olako beste zerbait euskeraz, euskaldunek egin da, eta euskerazko humoria zein da bidea. Serie bat egin behar da, ez da bit, badao bideigan. Nik ez dut, bentan, eta ni haitzen izan hola pixkat hori forma pixkat ematen. Ez, nik Iñaki esaten nion, atxuan egiteko, pentsatzen horako bi atxok funtzionatu zezaketela, historia kontatzeko, eta hola, eta banek Iñaki ondo ingo zula. Honi esan nion... Nik ebai behak ondo ingo zula. Eta honi, ezautu nunean, honek izan kultura... Hori mila honan ikusi jakentzea egiten, tolosa egiten, da esan, tolosa nola egiten egin. Baina ez bakarrik tolosan agatik, ikusi nolako ikuala kultura telebizioa ikarar, eta imitadore oso nahi itzala. Eta pagadi, netzako moni ikusi nuen, eta pagadi ere ikusi nuen, igual etzala hain imitadore edo, baina baita ere, eta dikote oso potente egitezen dutela, eta, besti gabe, telebizioa egiteko oso aproposak. Antzerkia egiteko igual ez, edo baina... Guazeman zan puzle bat zela, ezta? Eta gauza asko zauden. Eta ezberdinak, oso ezberdinak. Horatzen duen personaje batzu Starring... Kontrako Starring, gaztegizer eta... Oso nazian, eta... Kareta biok oso politxak azizian. Eta zainduta zeuden, Bai. Hori, jende askontzat, igual, baino egiten zana, gustatzen zitzaien. Batzuik gehiago, beste gutxi jo, baina hortikan, arregitarrera, oso gauza ezberdina da. Estetikoki dana, baina nola baite puzle hori oso ondo osatu da zen. Nik uste dut, Guazemanken azierto handietako bat hori dela. Puzlea oso ona zala. Eta puzle hori egiteko, niretzako aktore talde oso egokia zen. Oso egokia. Esperientzidunak, esperientziabekoak, freskura, ez dakiz zer, honetzako asmatu genuen hortan baita. Eta azpimarraketako aktoriak bai ikusten dialako, baina atzian dauen lana, errekursuak, gidoilarixak, eta zer da ikusten ez dana? Eta hor atzian dauen lana? Hoi dana, gidoilarik, gero gure kasuan, azkenian kuadrilla moko bat ginen, eta dana gure artean egite genuen. Eta horrek ematen zion, ez genuen nola, bakarren bat zegoen idaztezuna eta saltzen zana, baina gutxi, azkenean gure artean idazten zian gauzak, eta orduan taldea zegoen, horta, eta gaina ikusten zenuen kalian, guk oso ondo pasatzen genuen, guk nahi genuen guk ondo pasa, eta gero ikusten genuen kalian jendeak oso ondo pasatzen. Feedbacka hona zan, horrek ematen zizun, energia bat, kaleatea eta ibeko, segiteko eta segiteko. Claro, jutea izta hobeto pasatzeko, bakik erako, seguruna asmatze bat dugu, honekin igual asmateko dugu, eta funtzionatzeik, tak. Guk botatako hitz bat herrin zehatzea gehatzea, egon batxik bat, adibidez, jendek nola bere ganatu zuna. Hoi netzako lauztitzen zan. Netzako hori oso importantia da humori egiteko, muletilak esatean. Espresio konkreto batzuk, gero jendeak esan alizateko. Gabon Euskal Herria Julien Jantzek noiz bai esan. Ez du sekula esan. Sekula ez du esan. Hori nik esan nun. Pero, ze gertatzen zan, Jantzik ETB2 egiten zula. Eta ez zuen euskaraz egiten. Baina nik Jantzik ezautu nun, zorien atzat. Eta igual horregatik, basetxean, eta igual horre esango zuen, Bai, basetxean... Basetxean igual esango zuen, claro, bai. Oso ondo funtzionatu zuen gure parodiak, bai, basetxean, Bai, oso ona. Oso ona zan hori ere. Baina lana, taldiana oso ona zan. Daiola. Bai, iaztetxoak egin, Daiola. Dariola esatiatzen igual, ez mota Daiola. Ez que Dariola esatea betzen nuen señor parrikeko, porque da aditz konjugatu normal bat, baina, claro, zautzen, eo Astiasun, o Orillon, eo Ibarran, jode, izango balitz bergaran, Daiola izango litzake. Bueno, bai. Hori ere oso goza politia izan zen, euki genitun, aldin behin, diskusio batzuk, bai arregitarrak, pixka bat, ez
dakit, batuago hitz egitera eta hori. Baina personaje horiek kentzen baldin badiozu, eske kentzen diozu... Esentzia. Baina hori egiten dute, beti gauza esaten, hori egiten dute beste toki askotan. Monty Python egiten zuen Eskoziarrekin, Jose Motak egiten du La Manchakoekin, Laura Txanante eta horiek Murtzia albatzetekoa. Eske hori benetakoa da. Bestea oso ondo, ni euskara batuaren aldekoa naiz, muerte. Baina, bueno, informatibotan, bestela, nahi oso zaila iruditzen, bestela gioi izan behar du oso ona eta izan behar du beste elementu bat, ez? Benetako esitoa izan da, niretzat behintzat, eta pentsatzen dut zentzat ere, Guazemank eta baita Brinkola ere, euskaltegietan niretzako hori izan zait? Lan dutela izugarri. Ia ulertze dugu. Hori beste nivel bada. Eta hortik aparte, baita ere, erdera, osea, euskera etzakien jendea, gerturatu zala programa hori ikustea. Bai. Bueno, yo estoy ahí, pero es que me interesa mucho. Netzako hori izan da, hobena. Osea, neire esan izan dide, oye, tú eres el de la tele, de la vasca, ¿no? Pero de la vasca, además. Vasca, sí. Jo, me da una pena no saber euskera, porque veo que os lo pasáis tan bien. Hori da etorkizuna. Hori da etorkizuna. Hori jarraitu ezkio, Mingaintzean, hostia, atraktiboa egin eta jendia esatea, joder, ze pena matietez ulertziak. Ados. Baina jartzea jende hori telebistan aurren eta hori, ulertu nahi hori, ez da? Hori behintzat transmitiu duzu, ez? Ondo zebitzela pasaien, eta benetan transmitiu duzue, ondo zebitzela pasaien. Bai. Baina ez genuen egiten hori transmititzeko, eta asmatu genitun sekzioak eta personajeek eman gituzten horta. Osa, etzan gure asmago gare gagoa, guk jendiantzak abita genuen. Baina, oinarritze ginen guri ere grazia egitea, ez? Claro. Bai, eta defenditu gendu baita ere, bai personajeak, bai Daiola, Dariola, esaten du, ez da berdina. Osea, eske, kantua ere nola dan, hizkuntza bakoitzak du gauza politiak. Osea, euskarak asko ditu. Daiola beste erabatea Bergara nola esaten duten, edo ez dakit, Gernika nola esaten dan, beste erabatea izango zen, baina baita ere, nik kantu horiek guztiak deskubritzea, iruditzen zait bizitza ematen diola, hizkuntzari. Eta hori komunikatu egiten dela, eta jendea ez dakina eta nahi duna hor ulertu, eta euskararekin hasteko aurrenengo pausoa, osea, oso ona. Baina, netzako ez du esan nahi, netzako baita ere egin behar dela, humorea, euskara batuaz, beste lantalde batek, edo beste, guk euskara batuaz oso ondo antzerkia eta dana hola ikideu, eske batzuk pentsatzen dute guk ez dakigula euskara batuaz. Euskara batuaz ez da problema egaz egiteko, oain, beste kontua da, jendia iparrein arazteko, nera apostua hau da. Baina, desiatzen hau, beste bat egotia, beste apostu bat, batuaz, eta... Gioiak batu egiten zian, da geho eramaten genituen... batzuk. Bueno, oso ahozkoak zianako asko, baina bai guriak bai izate bateako, baina beste batzuk ez. Bueno, nik nerea eramaten dituen, beste... Ez tio potroik eta hori danak idazte zian oso ahozkoak zian. Kosko bilorik ez du jarriko, ez dago kosko bilorik ez du. Eta arranopola edo izaketu nizago, arranopolaik. Otoma faltsuk, euskara batu ez zan, hartu aldi ustelak. Hartu aldi ustelak, ez da niola izan. Oida. Bueno, eta oingo panorama nola ikusten duzu edo, bai, hau ja bada pikin bat... Ez, nik problema ez etela panorama ikusten. Oida, problema. Problema ez da buena ez. Nik eziaten egon itzake, euskeraz parraiteko telebista, baina nik ez dut ikusten aposturik. Claro, ez da aposturua da, berdintzait. Zuek badakotzue hola humore referenten bat edo zueriaz grazia jendotzuena, humoristan bat... Euskeraz edo bestela? Bestela. Beti Monty Python beti Monty Python inglesak, eta baina hori bezala, nahi asko guztai zaizkit, Joaquin Reyes eta Ernesto Sevilla. Muchachada asko guztai zaizkit. Gauza berri bat izan zen. Nahi beti iruditu zait, hori gala gauza onak egitea, baizik eta
zerbait berria nolabait gehitzea, ez? Nik uste gure txiki bat egin genula, beste gabe. Beraiek hizkuntza ere modu baten arrakasta horrek eman ziren, bai, beraien hizkuntzak, ez? Bai, baina egin dute humore beste humore klaseak. Joaquín Reyes, Ernesto Sevilla, gustatuko zaizu? Familia Cansado egin zuten beste, jende asko ditzai gustatzen. Baina beraien apostua izan zen, beste zerbait, ez? Jose Mota, bea, bueno, bere estilon oso nada. Oso ona. Ni guatzen naiz, behin, umetan, noterri askespe horrik ikusten nuen da, Pedro Reyes azaltzen zanen, txiste kontari Pedro Reyes ez zinean aguantatzen. Eta gau baten telebizta ikusten da, ikusi nuen Pedro Reyes, eta botanin, baina, azte guztia, pasanun, YouTubeen Pedro Reyesen bideo guztik ikusten. Pedro Reyes azizan aspaldi Pablo Carbonelekin kalian gauzak egiten, osea... Umean itxoan da ninen. Ni marragan. Marragan ikusi Pedro Reyes katzen zen bendi. Marragan. Hori oso importantea, ze garaitan tokatzen zaizu zure. Claro. Tokatzen zaizu, hau ikustezu, eta ja ez, ni ja berretan goztuta azkean. Baina hau tokatzen zaizu, hogeita pikultekin, amasekin, hori beste bada, euskeraz beti eskatzizua familiarra izatea. Ni uste telebista bakarra dala mundun, zehoze ikusteko, minimo temateko, esatizue proiektuan. Ez, egin zazu zerbait familiarra, deitu mago bati. Porque, claro, nire aitai gustatzen bat zaio, gustatuko zaio honi. Nire aitak, claro, eta behatzi urte azkata. Ez da naturala. Baina, claro, umeek ez pau ikusten, gure kasuan, batzen naiz, oin derrepente, ume guztik guri ikusi nahi zutela, hostialeta pasa zutela, eta joain zuen programa hori, pelotan aurretik jaztoia, eta hemen pote batzuk atzen, eta etxea jun behar, zuena ikusteko, eta niz esatea. Baina, bueno, putada bezala, ez? Gero umeentzako gauza egiteko, gu beste hula umeentzako egite. Baina, zarrek eta umeek ez pasatzen ikusten euskeraz, eta gero zuegire bai, kritika. Zuek asko hitzaitezue, baina gero euskaraz ez dezue konsumitzen hosti. Intza zue, baina gero ikusiko da zue. Ikustegotan, ikekotan, zuek ze formatu la... Igual ez telebistan, igual irratixan, bueno, adiez, irratixan begon izan zai, oinategia iken, edo igual antzerki, antes lan motan bat, edo... Telebistari dago izan ez batez be, ze... Ez dakit, niko baina ez dakit. Benetan esatik, ez dakitela. Eta panorama honek animatzen dotzue benetan zeo zer pentsailera edo atzera bota? Nei ez. Atzera bota. ETV bazterek programa gola ibitatzeko garrakoen. Ez ez. Claudio Landana atzo botazien. Oi, garra, eke. Imitatzeko seguro. Telebizioak bera botaiera etxeko Andre Begeta. Baina ez pasatzea. Bai. Imitatzeko... Bai, imitatzeko baziok. Baina kontua da, imitatzeko garaian oso ikusia egon behar dula hori. Ze bestela gero ez da karrakazta. Claro, oain ikuste da ez oze, bai, jendea ikuste aldu. Ze kalean hitzeite alda programa hortaz. Ze kao, imitazio bat egiteakoan imezu persona ezagun edo programa oso ezagun egin, bestela ez du funtzionatzen. Herri txiki da bilola... Herri txiki bai, bestela... Herri txiki urtia da mazki, oso imitagarria baita ere. Baina, bueno, arrazoi dira hodak, imitagarria dana da. Eta bai, programa hori da bai. Hortik ateratzeko, ateratzen hortik imitatzen zuen. Bai, eta gero sortu personajek. Nik horta gotze bai. Bai. Baina niko hain nuke jakingo uritzai telebista eta gizarte aldatu indala. Aldatu. Eta igual pila galduta dagoela, igual ez dauzela oinarrixak igual... Nik hori ja ez dakit. Nire, 2006-tik honea aldatu gana da nik telebista baino hola ikustet. Kau, pantalla... Nik telebista hola ikustet. Osea, ez dut ikusten telebista. Directamente. Nik ez dut ikusten, baina ez dut ikusten, ez zailako interesatzen da ona. Ni beste generazioatekoa naiz. Eta, eski nire irrati asko zede interesatzen zait. Eta humorean, mozte esanik ez. Humorea irrati batzutan... Ez zai lehenengoak hori izaten da guainak, Ez zai lehenengoak hori izaten da guainak. Ba, seguro. Nik uste... telebista publikoa defendatu behar dela nola baite, eta eskatu behar direla programa hobea, plataformak oso ondo daude plataformak. Horrotziko dugu.
Eta bestela telebisto publikoak ez baditu ez dakit, gauza... Duinak edo... Duinak egiten, zertarako behar dugu baita ere, osea, ez dakit. Adornorako, ere beholauk. Hori nik uste, ez dakit, jendeak kontuan izan behar dula, baina... Pixka bat... Oime pini bat, bueno... Nik ez den ditzi emango. Ez den emango. Orokorrean ari naiz, ez dakit, hor... kontuan izan behar dugu, beste gauza publiko bezala. Bakoitzak eraman dezala bere zehaztasunetara, ez da? Hori da. Ados. Eta hor egin litezkela programak dudikan gabe, baina ez da, zer egingo zenuteke, ez dakit, pentsatzen jarri aurrengo. Eta gauzak aterako dira, eta prueba error euki behar dugu baita ere posibilidadea. Osea, dianan ematea ez da, basamortuan egon geha denbora asko, osea, 2008ko krisiak inazin, eta, bueno, egon geha Euskal... Osea, telebista behintzat, egon da, dramatikoki eta hori izan da, baina hori oso altu esate batzu, bakarren batek esango ditzu asko indituztela. Bai. Kontua da zer duten. Ez, egin behartzian asko ere gehiago, benetan. Dudia, Eta igual babes batekin, errekursuekin, eta benetako... Gauza asko egin behar dira, gauza honak eukitzeko. Gauza asko egin behar dira, tarteka oso on bat ateatzeko. Zinean bezala. Osea, pelikula oso on bat ateatzeko, igual, egin behar dira 30, ikasin beharrako, igual txikipas ateatzen da bat, baina txikipas normalen ez da ateatzen. Zu 5 urte uste maldin badezun, hori, dramatikoik egin gabe, eta gero bat batean, egin beharko da, ez dakize, borroka berriro ere, eta, bueno, astea dramatikoak egiten, eta diru gutxikin, o justun, askar egin behar da, dena, eta asmatu egin behar dizu. Bestela, ez du balio. Claro, baldintzak ez dira horrela. Usten dut gauza pentsatu egin behar direla, eta martxan jarri, eta ondo pasa, eta... Bueno, pikin bat, animoa bajau izako, Galdera alako, Ja, galdera akaboteko ya holko programia, joder, guazemenko sintoniakin, jaten bagara, zen moduz? Guazemenko sintonian dantza jaten bagara, zen moduz? Nola zer, Bueno, zaila ez da, hori da gauzat, gaurko unean nuken egingo. Baina orduan pentsatu nu, guazen itea zeo zer, enun ikusi hola euskera zeolako zeek, eta bakarren batek egin zur, zerri ganez gu. Ya está, azkenean zan marka bat egitea. Marka bat egitea, Punto. Bueno, guazen. Guazen, bueno, txoi, lehenago eta bain, eskerrik asko naiz irratixari promo montakiarren, kontroletan Joar egondala. Joar, Andoni, eta... Txarrati jarre, hombre. Eta Andoni. Andoni, Maite behatzeko pantailan kontrola. Maite hor, atzeko. Portatilu goma. Oso ondo faldala. Oso ondo ino Maitek, Bueno, zoi benetan bihote eskerrik asko etortiarren, eta gure gauzela zuek edo horre inguruko batu berriz behikustia eta gozaketia. Eskerrik asko zuek. Placer bat. Josu jarri musikia, venga!